Zaten nuen moduan, dakizuen moduan, aurreko ostiralean bilkura ireki bat burutu genuen bilduren izenean Txarrikoko udaltegian. Eta bertan, Txarrikon ezarri nahi duten zentral termikoaz aritu ginen. Bilera oso arrakastatsua izan zen, bai jende aldetik, eta bizilagunen artean zalantza eta kezka ugari dagoela ikusi ahal izan genuen. Bilerara inguruko auzo elkarte guztiak etorri ziren, eta horretaz gain 100 pertsona inguru. Elkarteen artean, El Canal, Arangoitiko Bihotzaran, Deustuko Herriberako Euskalduna Zubia elkartea, Deustuko Familia Batuak elkartea, eta Basabeko bizilagunak izan ziren. Elkarte eta pertsona hauetaz gain, eta gure sorpresarako hirigintza saileko zuzendaria etorri zen, bere esanetan bizilagun moduan. Guk hitza hartzeko aukera eman genion. Ez zuen hitza hartzeko, ez zuen hitza hartu nahi izan, eta esaten genuenaren inguruko notak hartzera mugatu zen. Gure ustez, gai honek sortu duen kezkaren adibidea bada dagoeneko elkarteetako bat publikoki zentral termikoaren aurka azaldu izana. Eta esan behar dugu ere, datorren martxoaren 26-rako elkarteak deitutako lan bilera bat dagoeneko badagoela deituta gai honetan sakondu eta aurrera begira eman beharreko pausuak zehazten joateko. Bileran hitz egin zen elementu guztietatik nabarmendu dezakeguna zera da. Erabat orokorra zela udalak informazioa eskutatu duenaren sentsazioa. Iritzi berdinekoak ginen, bai gu, bai elkarteak eta bai bizilagunak ere. Alde batetik, zentral termiko honen benetako izeraren inguruan informazioa sistematikoki izilarazi egin dela aipatu zen. Eta bestetik, distrituan egindako bileran, berta egon ziren hainbat pertsona aipatu zuten, zentral honen izaera, kutsakor eta zaratatxoren inguruan ez zela inungo aipamenik egin. Maigaineratutako beste elementu bat, aldizkatzeak edo alternatibak bilatzeko beharra izan zen. Kutsadurarik edo inungo kalterik eragingo duen alternatiba bat bilatzeko beharra. Guk gure eskuetan izan dugun informazio guztia helarazi genien bizilagunei, baina argi daukagu galdera asko daudela erantzuteke. Hori dela eta udalari dei egiten diogu gaur gaudanik hainbat galderei erantzuteko. Argitu dezala behingoz, ze motako instalazioa den Txarrikon ezarri nahi dutena. Argitu dezala behingoz zenbat tximinia izango dituen zentral honek. Eta batez ere, argitu dezala behingoz zergaitik erabaki duen sistema hau esartzea eta ez horren eraginkorra izan daitekeen eta inguru giroarekiko kutsakorra edo kalterik eragiten ez duen sistema baten aldeko apostua zergaitik ez duen egin. Dakizuen moduan, Bilduk gai hau datorren martxoaren 28-ko udalbatzara eramango du, eta bertan, falta den informazioa jasotzeaz gain, babesik haundiena ere espero dugu. Hori orain behin betiko aprobaziora joan behar du, baina orain gauden fasean da lurzoruaren erreserbaren fasea egiteko momentua. Zer gertatzen da, demagun erreserba hori ez dela egiten. Bagero etorkizunean ezingo litzateke mota honetako instalazio honelako bat planteatu. Osea, erreserba eginda badago ere, gero eraiki daiteke edo ez, baina erreserba eginda ez badago ezin daiteke eraiki. Ze lurzoru honek baldintza batzuk bete behar ditu.
udalaren apostua eta guk aholku batzordean udal Consejo Asesor de Planeamienton ikusi genuenarengatik udalak district heating honen aldeko apustu argia egiten du. Guk etengabe eskatzen dioguna da zeren baitan egiten duten horren apustu argia. Ez dugulako ikusten benetan datu adierazgarririk zentral honen aldeko apustua egiteko moduan. Bale, pues badago galdera gehiagorik, eskerrik asko eta hurrengora arte.